hasiko gea logo lehiaketekin. Logo lehiaketan 7 hartu zuten parte eta gaur oholtza gainea joko dira hoietako 4. 4 hoiek izan dira auzoko epaimahai batek erabakitako finalistak, bai? Eta hain justu 4 hoiek dira Santueneko auzotarrak. Beraz, txalo batekin agurtu ditzagun mesedez, Txaro Utrera, Sonia Pujol, Xavier Ibarra eta Inma Arroyo. Etorri honean mesedez. Logo hoietatik, 4 izan dira finalistak eta gaur ezin izango dugu jakin zendan irabazlea edo txapelduna, ze bigarren epaimaia osatu du epaimaia ditu batek eta ezin izan dute bildu haindikan, ordu aste honetan zehar jakingo dugu irabazlea zein dan, bai? Jakingo dezue noa guabidez edo beste bide batetik. Hau da emozioa. Bueno, animo, eh? Eskerrik asko. Parte.